iriaren finkapena. Amabos garren mendean zehar, eta batez ere, mila da berrogeta margarrenetik aurrera, eibarrek garapen handia izan zuen. Merkataritzaren gorakadak, ferrementarien esperesializazioak, usta honak, eta bizkaiko zein gipuzkoako lurretatik etorritako jendeak, irigunean kokatu eta eibartarrekin eskondu zirenak, ekarri zuten biztanlearen handitzea. Arrezien barruan, zein kanpoan eta errege bidearen erzean errebal berriak agertzea. Lehenengo edapen garrantzitsuena Ibarrako arrabalde juso eta arrauetak izan zen. Ibarratarren orubean garatu zena eta pistanleriaren gehikuntzaren sati handi bat bere ganatu zuena. Orube hori barrenkaleko zubitik ala ondo edo urkizu aurreraino edatzen zen. Errege bidearen bi aldeetan. Ibarratarren errota eta burdinola ere antzeuden. Amabosgarren mendearen azken erenean, Martin López eta Perez Semea Juan López de Ibarra orubeak saltzen hasi ziren, bertan etxeak eraikitzeko. Lenik eta behin, hiru etxe eraiki ziren ibaiaren eta erregebidearen artean. Atzeko aldean, baratzea duten erdiaroko etxe motak ziren. Arraguetarantz eraikitzen jarraitu zen. Izen hau, arragoa dator. arrisko galdara bat non burdinaren minerala kiskaltzeko eta txikitzeko lehen lanak egiten ziren. Altzairua lortzeko zutegira pasa aurretik. Ibarrako burdinolaren ondoan zegoen arragoa. Ibarrako errebalaz gain, biztanle gutxiago zuten beste batzu ere sortu ziren. Ala nola, urkizukoa. Matxari arrekaren eta loidi errotaren ondoan, ibaiaren beste aldean. Ardantzakoa, Lehenengo bi etxeekin, eta gero beste bi. Ultsaga edo arrabal susokoa. Ibarra eta suso jusorekin batera garrantzitsuenetako bat izena. Hango etxeak izasiko aldaparen hasieraren bi alboetan zeuden, ermuarantz. Eta bertan zeuden, ultsagako ibarratarren dorrea. Burgua edo ultsagako errota, eta izen bereko ferreria edo burdinola. Isaseko errebala. Iribildutik aldenduta zegoen. Errege bidearen ondoan eta lau etxe zituen. Kantoe barrena, kanto egoena, izasi barrena edo barrengua, eta izasi dorrea, zeineri torrekuako burdinola eta errota baidagozki. Eta otaolako errebala, unzuetako aide nagusien lurretan hainbat etxe. Hala, hasiera batean eibarren berrogetamabost etxe eta berreunda berrogetamar ...biztanle zituen. Amabosgarren mendearen erdialdean... ...bederatzireun da hogetamar biztanle zituen. Eta mila lareun da larogeta emeretzi ...mila lareun da berroketamar biztanle. Hoietatik, lareun da berroketamar arresi barruan... ...eta kanpo beste mila biztanle. Biztanleriak gora egin zuenez... ...eliz gizon gehiago eskatu behar izan ziren. Mila lareun da berroketamairu garen inguruan... Eibarko kontzejuko eskribau propio batzuk agertu ziren. Ala nola, Juan López Urkizu eta Juan Ibáñez de Ibarra. Alaber, udalagintaritza indartu zen. Aiden nagusien jabetza eta aberastasun gehien zuten familien eta sarritan lurrak erabiltzeagatik eta errotak errentan hartzeagatik urtero zerga bat ordaindu behar zitzaien familien poterearen kaltetan. Errotaritza emakumeek bakarrik egiten zuten, naiz eta instalazioen titulartasuna gizonena izan. Eibartaren okupaziorik garrantzitsuena burdinaren eraldaketa zen. Hiltzeak, erremintak eta nekasaritzako lanabesak egiten zituzten eta armak egiten espezializatu ziren. Lenik arma zuriak izan ziren eta ondoren zu armak. Amabosgarren mendearen amaieran, Euskal Armagintzak ospe handia zuen eta koroa zen haren bezero nagusia. Taier txikien sare bat sortu zen, eskopetak, arkabusak, mosketeak eta fusilak egiteko. Material hori guzti hori errekaren ondoan galtzadetan zehar garraiatzen zen, altzolako ibai porturaino. Handik, gaiupa izeneko txalupa txikietan, debako portura iristen ziren, non sakonera handiago kontzietan, Sebilarako, Flandiarako eta bestelako portuetarako bidea hartzen zuten. Eibarren, armen fabrikazioari buruzko lehen albistea mila lareun dalarogeta bat garrenekoa da. Bertan dioenez, Medina Sidoniako dukeak bi lombarda enkargatu zizkion errege-erregina katolikoen artillariari. Urtuno de Ibarra ferrementari eibartarrari. Lombardak kalibra handiko kainoi moduko batzu ziren. Ibarra nahiek arrago eta inguruko bere ferrementerian fabrikatzeko gaitasuna zutena baina urtuno ibarrakoa esen arma ekoizle nagusia bakarrik. Bere anaiekin batera, aintzindaria izan zen eibarko produktu manufakturatuak Siziliako erresumara esportatzen. Garai hartan, aragoiko koroaren asena. Urteo bat gutxi batzuk geroago, mila lareun da laro Euskal ekonomiak hainbat mendetan markatuko zuen albistea iritzi zen. Lur berri baten aurkikuntza. Hiltzeak, erremintak, lanabesak eta armak beharko ziren. Material hori guzti hori egoerroko burdinoletatik atera zen. Iribildu berriak, ordurako sendotuta, amazigarren mendean goraberak izan bazituen ere, etengabeko aurrera pena izan zuen amazazpigarren mender arte.